Hemen atoz, Zierbenakoak, bigarren taldea, promoziokoen artean. Azken metroak egiten, ikustekoa da, maila honetan, Zierbenak bi talde dituela. Zierbenak tiene dos equipos en esta categoría de promoción. Santurce, por favor, iros para atrás, no os acerquéis a la línea de salida todavía. Atzetik Arkote ere badator, urbiltzen. Venga, Luchana, ya heldu zaretuta. Ya, casi estáis. Txaloa beraientzako. Hemen dator Arkote, jada bukatzera. Eta elantxoekoak ere. Hemen dator elantxoekoak bukatzera. Biztelako ordena honakoa da. Lehenengo itxasoko ma C, gero itxasoko ma B, hirugarren Luchana B, gero itxasoko ama A, bosgarren Deustu C, Deustu B, Zierben Ondarru eta Bermeo. Beraz, Deusto B separado. 30 segundos. 20 segundos. Deustu C separado, Deustu B. Arkote getxo mesedez kendu inguru horretatik, joan atzerago. Ondarru Bermeoa, todos en fila. Segundos. Segundo. Tirar un poco de la baliza, ya. Gogoratu infantilek 1000 metroko distantzia egin behar dute. Kasu honetan, ziaboga batekin eta baliza, kolore gorrikoa eta bertan eman behar dute ziaboga. 30 más segundos. Con 20 segundos. Tubal, Pres, Zierbena, Ondarru, Bermeo A. Ondarru, Mercedes, tu defensa.
segundo. Hogei segundo. Sirvena, minutu bat. Ondarru, prest. Hurrengo taldea Zierbena daukagu, eta gero Ondarru eta Bermeo txandanetako azken. Beraz, laste izango ditugu bueltan lehen taldeak. Horrentxe ikusten dugu Kalatrabako zigin. Apur bat aborrerantza okertuta hasi da Zierbena, eta espero arazorik ez izatea beste taldearekin, Itsasoko ama zerekin. Bueno, zuzendu du eta hartu du bere bidea. Eta Itsasoko ama jada metara dator baita, biak batera gertatuko dira. Itsasoko ama taldekoak asko okertu dira, ez dakit nik leku okerretik hartu dute, haizea gota badie, baina bueno, badirudi nolabait moldatu direla, jaia palak elkarrekin jo dute, baina aurrera jarrekin. Zot! Itsasoko ama dator orain, Lutxanari aurre hartu dio. Zura honean ari da, infantil hauek. Deustu dator. Deustu C, 2 minutu eta 32 segundu. Deustu B, 2 minutu eta 45 segundu. Zierbena 2 minutu eta 36 segundu, Ondarru 2 minutu eta 20 eta Bermeoa 2 minutu eta 26 segundu. Hau da, momentura arte, infantien lehen tanda honetan Ondarruk dauka denborari onena, Ziabogan 2 segunduko abantaiaz Itsasoko ama arekiko eta 6 segunduko abantaiaz Bermeo arekiko. Heldu da jada Deustu C. Zierbena dator orain, barkatu Deustu B izan eta ez Deustu C. Eta Ondarrutarrak, oso estropa lana eginez, jada bat, esmetara, hainbat alde aurreratu dituzte. Bermeo hauekin jada tanda bukatzen da. Bermeo ya finaliza esta primera tanda de infantiles. Bermeo, venga, beste hiru! Venga! Lehen postuan Orduan, badauzkagu, esan bezala,
lehen tandako denborak, eta azkarrena ondarru izan da, antza gaur mutiek igartzen dute, mutile eta neskek igartzen dute herrian daudela, eta animoz etorri dira, eta ondarrutarrek 5 minutos, 16 segundos, 42 centésimas, bigarren lekuan Itsasoko Ama A geratu da, 5 minutu, 26 segundu eta 32 euneneko. Aipatu, lehen tanda horretan, Bermeoa Ziabogan 3. denbora honenarekin zegoela, baina azkenean badirudi deskalifikatu izan dela, balizaren bat estriborretik hartu dutelako, utzi dutelako. Bueno, 4. postuan, aurreko tandan, Itsasoko Ama B izan da, 6 minutu, segundu bat eta 64 euneneko, 6 minutos, 1 segundo y 64, 6 minutos, 3 segundos y 11 centésimas. Seigarren, Luchana B, 6 minutos. Eta lehen tanda horrekin bukatzeko, gaurkoan azkena, baina badute hobetzeko denbora, Itsasoko Ama C izan da, 7 minutu, 58 segundu eta... 90 más segundos. Eso hambre. O 20 segundos. Eso hambre, Portugal siempre. Goratu, hauek ere, infantiak direla, behar Ziaboga. Han Ziaboga hartu, eta berriz bueltatu behar dira, helmugako puntura, bidean bilatzen dituzten oztopo guztiak aborretik utziz. 20 segundos. Portugalete individual, esta barra siempre, está Bermeo siempre. Portugalete atero ostean, jada bakarrik 3 talde geratuko dira bukatzeko, infantilletan. Estamos en segundo. Esta barra de individual, Bermeo siempre, está hecho de frente. Zestabarraru urtetea orduan, esan duen morun, 3 talde faltari bakarrik Eurok eta Bermeo C eta Getxo B. Está más segundo, no tiene distancia, no tiene distancia. ¡Venga, Bermeo! Eta Bermeo B, ondo arrima eta moia. ¡Hala, mutille, venga! Venga, esketa gari, Ahorita más segundo. Gabi! Hecho de frente. 20 segundos. Más segundos. ¡Hala, Bermeo! ¡Hala, mutille, venga, venga, venga! ¡Hala! Más segundo. Luchana Aru meta jate hon.
segundos. Santa Barra B. 2 minutos. Amago segundo. 2 minutos. 15 segundos. ¡A la Bermío! ¡A la esquina, venga! ¡A la esquina, venga, Miquel! Eta Bernat. Bye.